Bueno, kaixo guztioi, ongi etorri, lehenik eta behin nire burua aurkeztuko dut. Ni Jon Ferrandez naiz, eta gaurko Plaza podcastaren gidaria izango naiz. Gaurkoan, galdera bat jarriko dugu mai gainean. Inoiz baino konektatuago gaude, baino era berean inoiz baino bakardade handiagoa sentitzen dugu. Egia da, eguna hasten deneinean, ez? Lehenengo gauza egiten duguna askok da mugikorra hartu, scrolleatzen hasi, hortxe jasotzen ditugu eguneko lehendabiziko likeak, lehendabiziko mezuak, eta bar. Pixka bat ikusiko dugu gaurkoan horrek guztiak nola eragiten du guregan. Pixka bat ea baita ere benetan komunitate bat sortzen ari garen sare sozialetan edo guztiz kontrakoa. Guztionen inguruan hitz egiteko, hementxe dauzkat lau profesional izugarriak, eta hasiko naiz beraiek banamanan aurkezten. Lehenik eta behin hementxe Aiora Larrañaga, psikologo kliniko eta forensea. Arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Baita ere dugu gurekin Manu Matxinbarrena, psikologian doktorea eta Euskal Herriko Unibertsitateeko irakaslea baita ere. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Jarraitzen dugu hemendik, Estibaliz Linares, Deustuko Unibertsitateko Giza Eskubideen Programan doktorea eta erronka sozialetan aditua. Kaixo? Kaixo, arrastion. Eta azkenik Telmo Lazkano, aholkularia, divulgatzailea eta ikertzailea hezkuntza eta osasun digitalean. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zuek lauekin, hasiko gara pixka bat gaian pixkanaka sartzen, gaurko gaian. Gaiarekin hasteko, esaten da digitalizazioak gure harremanak aldatu dituela, ezta? Baina nola aldatu ditu harreman hauek, ez? Eta batez ere, non dago, sare sozialak eta pantaiak erabiltzearen erabilera arrunta, eta non dago ja, menpekotasun bat nunan nabaritzen hasten garan. Ez dakit nork hasi nahi duen, horrela... Venga, baten bat. Neu animatuko naz. A ber, ostras, galdetu egin dauzunean, Jon, askotan pentsatu egin dut, zenbatetan ipin egin dut ni hori nire artikuluetan, edo hasi egin naizen edo zein, bai artikulu edo ikerketa, zenbat metatu egin dan, edo zenbat metatu egin diren teknologia gure erabileran, gure pentsateko eran eta gure harremanetan. Eta ikusi aldezakegu edonon, lehenengo gure lanen, geuden komentatzen, orain bakarrik begiratu egin aldezakegu ja jendea, zer dagoen haien eskuetan, zer ikusten ari diren, zer dagoen, ja ezin dugu pentsatu gizartea teknologia barik. Hori lehenengo gauza, edozein gauza ez da ikertu eta egiten dugularik pentsatu egin behar dugu, jendea, gizartea, teknologiarekin, orduan, eske sustraiki aldatu egin digu, bara orain dela asko. Ez azkenengo hamarkadetan, ez orain dela, eta ni askotan esaten dut, eta ni berezikin erabekin lan egiten dodala, ni nire banaldia teontiko garaia dala. Haientzako da, hori del Pristoceno, por lo menos, baina, ostras, daramagu denbora, eta horrek ekarri dagoen erronka sozial, etiko eta moral, oso desberdinak ekarri egin digu, eta orain ikusi behar dugu nola gestionatzen eta nola kudeatzen ditugun gure harremanak, eta gure harremanak superpertsonalak. Adibidez, ama edo aita bezala, nola harremantzen gara, adibidez, gure umeekin. Zer egiten dugu haien aurren, zer esaten diegu, nola erabiltzen ari garen, eta nola proiektatzen garen mundu digitalean eta aldi berean gu aita edo ama bezala. Ez dakizuek zerbait gehitu nahi duzuen hemendik? Bai, ni erabat ados nago, nik uste sare sozialek aldatu dutela egoera eta hankaz gora jarri dutela gure bizitza. Eta behar bada ez digu denbora eman konturatzeko zenbateraino aldatu diguten, ez? Egia da, izan dela pixkanaka eman den aldaketa bat, eta gaitz batzuk eta kontu batzuk aspaldikoak dira, baina egia da, igual ez dugula ez da denborarik euki hausnartzeko gure erabileraren inguruan, eta orain konturatzen ari gara ze gizartean gauden, eta honek ze ondoriok ekarriko dituzten, ez bakarrik guretzat, baina baita ere, hurrengo belaunaldientzat. Eta nik uste puntu horretango dela, hausnartzeko, ikusteko, hankaz gora jarri dituzte gure bizitza guztiek, onerako eta txarrerako, eta bain pixkat fekatzen ega zer aldatu dezakegu, eta nola egin dezakegu, onura horiek maksimizatzeko, eta aldi beren existitzen diren kalte horiek minimizatzeko. Nik uste dut hortan gehiago sakonduko dugula geroxiago, baina era berean nik galdetu nahiko nizueke, noiz hasi behar dugun pixka bat gure burua zalantzan jartzen, edo eta pixka bat noiz hitz egiten dugu benetako pantaila menpekotasunaz.
eta ezoiko erabilera batetaz. Hau da, nik uste dut telefonoek, orokorrean astelenetan uste dut egiten digutela informe bat de tiempo de uso, noiz hasi behar dugun benetan larritzen tiempo de uso horretaz. Bueno, hor irizpide ezberdina daude, ez? Hori pixkat horren diagnostikoa egiteko. Hola, orokorkeri baten erorita, esango nuke 3 oinarri daudela, kakotxen artean. Bat izango litzateke presentzia ote duen, presentziarik behar ez duen tokietan, adibidez, gidatzen dudanean, lanean abigenean, ikasten ari naizenean, lotara jun aurretik egin behar duan azkenengo gauza da, bai edo bai, alegia loiteko demorak entzen dit. Edo egunon esaten dio lehenago mugikorrari nire bikoteari baino, ez esnatzen izenean. Eta halako interferentziak, ez, gure eguneroko jardunean. Bestetik baita ere, galdera da nor kontrolatzen duen nor, ez? Alegia, helburu batekin erabiltzen dut, edo nahi gabe hartzeko joera dut. Eta eskura dudanean, eskua nahi gabe joaten zai mugikorrera, edo pentsamendua. Hor, nire ustez, bi hausnarketa horiek interesgarria da. Azkena da, konturatzea gure harremana edo nire harremana berbideratu behar dudala, saiatzea eta ez lortzea. Orduan, normalean, 3 irizpide horien baitan bultzatzen ditut hausnarketak, zentzu horretan, eta hortik, gerokoak ez da. Lehen aipatzen zenun, Jon, noiz arte dan erabilera arrunta eta noiztikan menpekotasuna, ezta? Eta ni pixkat, Telmoren arira, gu psikologok, ez, ikusten dugu askotan, nolabait menpekotasun hori dela, gure bizitza, ez, pixkat, pantailen eraginpean dagoenean, ezta? Gure bizitzako gauza arruntak guzten ditugunean alde batera, bai aktibitateak, lana, jendearekin geratzea, eta gure bizitzako gauza arruntak alde batera uzten ditugunean, eta mugikorrekin edo pantailekin gaudenean momentu oro, ez? Hori izango litzateke ja pixkat, Telmok esan duen bezala, ez? Azkenean kontrolatuta dagoenean gure bizitza, pantailen gandik, ez? Gainera, nik uste dut horrekin baita ere, pixka bat eragin psikologikoari baita ere tiraka eta hori guztia. Nik uste dut askotan, eta inoiz baino gehiago hitz egiten dugula, ez adibidez, ansietatearen inguruan, depresioaren inguruan, lo falta baita ere, FOMOa, gauza guztik. Benetan, zein eragin dute sare sozialek gure onuran, ez? Gure ongizatean, eta gure harremanetan. Zentzu horretan, zer esango zenuke? Bueno, nik uste alderdi positiboare badutela, ez, osea, beti ere modu neurri egoki batean erabilita badute alde positiboa, ez, guk ikusten ditugu askotan, jendea, benetan bizitzan bakarrik dagoena, ez, eta mugikorrak eta sare sozialak aukera ematen dieten nolabait, jendearekin harremantzeko, ez, bakarrik bizi direnak, ez daukatenak sare sozialik, eta, bueno, harremantzerako momentuan ere, hori lagungarri izaten alda, ez, gero ikaskuntza aldetikan ere, badago eduki oso positiboak, eta badu bere onura, beti ere, modu egokian eta modu osasuntsu batean erabilita. Gero badu galde txar asko, baita ere, ez? Bai, erabat ados erabilera problematikoarekin laburbiltzeko hori da, ondorio txarrak sortzen direnean erabileragatik. Eta gero komentatu duzunaren hildora, behar bada askotan erotzen dugu eta erortzen geha kausalitate baten, kausalitate hori ez dagoenean. Kasu batzuetan, ansietate hori eta depresio horiek sortuko dira, ikusten diren edo erabiltzen diren edukiengatik edo erabiltzeko eragatik. Baina beste batzuetan, baita ere, erabilera problematikoa baino lehen bazegoen beste arazo edo bazegoen beste arazo batzuk. Adibidez, bakardadea, ez da bakarrik sare sozialek bakardadea sortzen dutela, baizik eta batzutan bakarrik sentitzen geha, eta sare sozialek ez dute konpontzen hori, eta gainera eramaten gaituzten erabilera problematiko batera. Baina ez dagona beti erabat argi, eta kasu guztietan eta kasu ezberdinak egongo dira, hori, kausalitatea zen oranzkoa duen. Orduan, gaitzoiek eta nerabeen eta gizartaren osasun mentala badakigu, ze egoeran dagoen, eta egia da, sare sozialek ere hor daudela, eta askotan, elkarrekintza bat dagoela, baina ez dagoa erabat argi zen norabidean. Niretzako aipatu egin dozuna oso garrantzitsua da, zergatik eta azkenengo telesaietan ikusten ari garena da, badirudi sare sozialek ekarri egin dutela zerbait berri, ez da? Adibidez, misoginia digitalari buruz asko hitz egiten ari da, manosferari buruz, mugimendu intzelak, segertatzen ari da, baita ere bakardarekin, eta asko ipin egin dugu fokua adibidez mutil gazteetan eta bakarrik daudezenak, eta badirudi daukatela zerbait, baina dago zerbait oratzean, eta ez dela mundu digitala soilik da, zer dago
pertsona horrein atzean, ez da, ez gertatzen den. Eta lehen geneuzkan arazoak, jarraitzen dituzte, baina mundu digitala. Zer gertatzen da mundu digitalan, dauzka hiru aspektu eta Telmo komentatu egin dituen arira baita ere alerkartuko nituzke dala. Oso askarra dala, eta horrek ekartzen dagoena da, zu ezin dezula gelditu eta ezin dozula pentsatu. Eta beste estimulo. Horein ipiniko dugu ume txikietan, ez da, ume txikirretan, hainbeste estimulo jasotzeak da, askarta sartzen eta horrek ekartzen dagoena da, antzietate eta estresa eta ordez badugu hori gestionatzen, badago aldi berean badaude ume oso desberdinak, baina jakin behar dugu nolakoak diren gure umeak, ez da, ume konkretu hori zer behar duen. Orduan, askartasuna momentuan gertatzen dela, danak interkonektatuta gaudela, eta oso askar jasotzen dugula momentuan dagoen informazioa, eta horrek ekartzen dituena da, baita ere antzita da, nik behar dut momentuan egotea, eta hor egoteak, eta hor bai, menpekotasunarekin, eta hori ikusten dugu baita ere adibidez bideojokuetan, ez da? Zer motatako estimuluak ematen dizkieten umei hor bertan egoteko. Orduan, bazeuden lehen arazoak, baina mundu digitalak eta oso ondo pentsatuta, ez da, sistema kapitalistatik dela, ekartzen ditu beste estimulo batzuk horretan egoteko, eta menpekotasun hori areagotzeko, eta, txiki-txikitatik horretan baldin badaude sartuta, zaila da gestionatzea, non dagoen muga menpekotasuna, ala, erabila arrunta. Horreztik ondo aipatu duen hortatik, bain ñabardura sartuko nioke sare sozial terminoari, ez? Hor, da aterki oso handi bat, eta produktu pila bat sartzen dira barruan, ez? Eta batzutan hitz egiten dugu teknologia neutroa izango baritz bezala. Eta teknologia ez da inoiz neutroa. Beti erantzuten dio diseinu, finantziazio eta intentzional zehatz bati. Ez? Pertsona, atzean dagoen pertsona, enpresarena. Beraz, ondo ezberdindu beharko genuke teknologia etiko bat gure zerbitzura dagoena, eta bere zerbitzura nahi gaituen teknologia, ez da? Beraz, ez da berdina TikTok edo Meta edo Mastodon. Hortaz, hori oinarri hartuta, nik uste ondo ulertuko dugula beraien negozio modeloa zein den, ez da? Eta asko laburu bilduta, arretaren ekonomia laburu bildu ezakegu ondorengoan, eta da, zema eta denbora gehiago eduki pertsona bat bere produktuan, areta informazio gehiago eskuratzen dute, ondorioz eragina ahalmen handiagoa dute, eta hori da zuzen gero saldua izango dena. Orduan ez da harritzekoa niretzat behintzat, Metan informe internetan agertzea, nerabe batek bere selfieak entzen ditunean bere perfiletik, algoritmoak detektatzea pertsona perfil horrek autoestima baxu duela, eta momentu hori aprobetxatzea makillajea saltzeko adibidez. Hor ikusi dezakegu ze eragin zuzena duen autoestiman, baina helburua da komertziala, erabat berak esan duen bezala, ez da kapitalista. Hortaz, bere informe internetan Metak adibidez onartzen du, eta nik uste beraiek baino datu bazea gehiagorik inork ez duela, nola eragiten dien, ehuneko 23ari autoirudi okerrago bat Instagramen egoteak. Baita ere ideazio suizidarekin zer lotura duen, eta bestelako harremanak, ez da. Hortaz, taldekidek ondo adierazi duten bezala, txamponen bi aurpegiak biratu behar ditu, ez? Lehendik dagoen arazo bat areagotzen du, baina ez dagoen ere sortzeko gaitasuna. Bai. Aipatu duzun guztiarekin lotuta, nik uste dut baita, ez esan dugu, ez? Sare sozialek gure konparazioaren kultura edo edatu dutela, sakondu dutela, denbora guztien gaude, estimulu pila bat jasotzen ditugu, eta nik uste dut iaia ezinezkoa dela, nolabait ez erortzea konparazio hortan, ez? Nik uste dut oso zaila dela, horretaz, aldentzea eta norberari ez afektatzea nolabait, ez? Nola uste duzue benetan eragiten digula guzti honek, adibidez, gure autoirudian, ez? Nola egin dezakegu ez konparatzeko hainbeste? Eragina dauka izugarria. Azkenean pertsona batek bere autoirudia egiten du askotan ereduen baitan, ez? Eta eredu horiek, sare sozialetako eredu horiek, listoi oso altu jartzen dute, ez da? Beti dira pertsona oso ospetsuak, dirudunak, fizikoki, filtroekin eta oso makillatuta eta oso makeatuta daudenak, eta horiek batez ere nerabengan euren identitatea eta euren pertsona, ez? Sortzen ari diren hortan, eragin handia dauka, eta ez dire inoiz maila hortara iristen, ez? Beti daukate pixkat autokontzeptu bajugoa bezala esaten dena, ez? Osea, ezin dire iritsi, hain ospetsuak izatera, hain politak izatera, hain
hain importanteak izatera, ez? Eta ez da bakarrik besteekin, baizik eta norberarekin ere, Norberarekin azken ere. filtroekin sortzen den arazoa, sekula ez duzu lortuko filtroarekin lortuko duzun irudia, orduan horrek baita ere. Baina horretarako nik uste dut helburua dela hori basaltzea, filtroei muga bat jartzea, edo adieraztea filtroak hor daudela, edo filtroak deusestatzea, auskalo baita ere, Telmok azaldu duen bezala horrek baita ere interes batzuk dauka, promozionatzen duelako ideal batzuk, eta karo, azkenean oso zaila da horretara heltzea, porque eske ez dute lortuko, filtroarekin lortzen duten irudi fisiko izugarri hori, karo, lehen ez geneukan hori, imaginatu, eukiko bagenu ispilu bat non geu aukeratzen dugun nola izango garen, eta filtro batzuk aukera hori ematen dute, orduan horrek eskatzen du lan asko gure aldetik, izarte aldetik, esateko, zuzaren azea eta filtroekin itiritsiko zera nunbaitera, baina filtroiek ez dira errealak, ez da ere. Bueno, baita ere, lehenik bai geneuzkan, ez da, perfilak eta irudiak eta nahi genuen horretara heltzea, modu baten edo besten bai. Baina, karo, orain dala, lehen esaten nuen moduan, ez da dala, zenbat estimulo dekozun eta zein askar, eta zein harin, da bakarrik hartzea sakeleko telefonoa eta hor dekozu, ez da? Zein den erreferentea eta zein den irudia, ez da? Eta hor, badaude bai autore batzuk, adibidez Remedios Zafra, honi buruz asko lan egin dagoena, eta da irudiaren zaurgarritasuna. Dala nola, sare sozialak bere historioak baita ere, badaude horretara bideratute. Ez, suposatzen zen gure artean zareak ekartzeko, baina da batez ere jakiteko zer egiten dagoen besteak. Zergaitikan, eta gizarteak behar dago, eta gu behar dugu besteon ez da validazio hori, eta validazio hori bilatzen dugu, eta da laika horrela hasi egin ziren, ez da? Hau da, zuk dekozu argazki bat, eta ematen diozu laik, zer bilatzen ari da zu validazioa. Eta da, instrumento, eta da, tresna bat orain gainera neurtzen dagoena, badakizu zenbat eta hor dekozu zenbat balidatatu dizuten argazki hori dozer irudia dozu zeu azkenean, ez da? Zen eta ez da bakarrik argazkia da, zer zaren eta zer egiten ari zaren. Adibidez orain lehen geuden komentatzen, FOMOarekin lotuta ez da, FOMOa ekartzen dau bidaiatzea. Ni bidaiatu egin behar dut. Orain, gure, ez dugu ipiniko bakarrik ez da, nera bezaroan, gu geu behar dugu bidaiatzea. Eta alik eta urrunen. Zergaitik, ipine egin dute gure behar, jutea orain Malaziara da, como lo más. Edo nola izatea amadoa aita, edo zer egin, edo zer jaten degun. Orduan, pentsatu zer egiten ari garen. Janearari argazkiak egiten ditugu. Hori, lehenengo benanaldietan egiten zan, igual egiten genuen, igual, ez dakit, amamari bidaltzeko gehienez, baina danak jakiteko zer jaten degun, hor dago irudiaren zaurgarritasuna. Ikusi behar dotelako zer egiten degun, nola egiten degun, eta zen modutan behar degulako bai balidotasun hori. Era bat adoz, ez, nik ustete batez ere, nera bezara, baina ez bakarrik, bere balore autoestima eta identitatea eragitzen ari den momentu baten, sartzen dira askotan produktu baten, nun egiten diren konparaketa pila bat, desitxuratuak, eta gainera balioztapen konstante bat. Eta horrei gehitu, kakotxen artean kontaminatuta dagoen algoritmo baten baitan. Diot hau ze, ondela urte bete, ateazan estatu batuetan hauzi bat, eta 15 estatu federalek hauzipetu zuten TikTok. Eta horien artean, dokumentazio horien artean, ikusten algoritmo horrek zer lehen ez dezun da zerren arabera. Eta justu gai asko ateazian, baina hemen lotuta dagoen bat izatezan, edertasun prototipo zehatz bat lehen ezten zela. Horrek egiten duena da, konparatzen zarela, beti zu baino, politagoa den, bat ematekin ez, hor kalean dagoen aniztasun horretan, ez da? Hortaz, nik uste dut konparaketa horiek saiestezina direla, ez badira regulatzen, legez, sare sozial hauek, ze ez di autorregulatuko. Eta hori gertatu zen, orain dela 3 urte, Instagramen intzun aldaketa bat, ez bolondrezki, baizik eta presioa askoren ondoren, like kopurua iskutatzeko. Ez da zuzertan jarri behar, 127 like eman dute, baizik eta aitorrek eta beste hainbatek. Baina TikTokek justu momentu horretan egintzun kontrako eta puztu egintzun kopurua, zenbaki zehatz baten. Eta beste faktore batzun ondorioz, nera asko juntzean TikTokera. Vale. Jolien. Nik uste dut hemen temazo polita atea deula, bapaten. Osea, baina, bueno, aurre jarraitu behar deu, eta nik galdetu nahi dizuet baita ere pixka bat sare sozialetan, azken aldian baita ikusten ari garen gorroto mezuen zabalkundea, eta pixka bat diskurso toksikoak, eta horrela baita ere areagotzen diela, eta ze eragin duen guzti honek guregan, eta baita ere gazteengan?
Bueno, eragina handia nik uste, zeren aurrez aurre esateko ausartzen ez garen gauzak errexago egiten zaigu idaztea, ez? Eta gorroto mezua bidaltzea edo diskurtso toksikoak izatea, ez? Nik uste du jendea, igual pertsonalki edo aurrez aurre ez dela hain ausarta izaten eta pantalla baten atzetikan edo ausardia handiago dugu edo zer gauza bidaltzeko, ez? Hortikan ere ziberbullying eta olako historiak ere asko ikusten dira, ez? Osea, mehatxuak, bullyingak eta bar, nik uste dut areagotu direla pila bat. Errexagoa da, ez? Pantalla batekin gorde egiten naiz eta botereatsuago bihurtzen naiz, ez? Edo zer gauza esateko. Lehenengoz, niretzako beti honei buruz lan egiten dodanean, bai familiekin, erabekin eta txikirrikin, lehenengo gauza da gorroto diskurtsoari ipintzea izena. Hau da, ez gaude hitz egiten gorrotoari buruz, gaude hitz egiten edo misoginia, edo machismo, edo arrasismo, edo kapazitismo, hau da, ez da izenak ditu. Hori oso garrantzitsua da, zer gaitik anzanetu herri, ematen dio historia eta ematen dio zendan horren bai arrazoia, ez da? Hori alde batetik, gero beste aldetik uste dotala zabalgune bat, ez da, mundu digitala eta lehen geneuzkan arazoak bertan ipintzen ditugunak. Niri kostatzen zait ipintzea modu oso negatibo batean, zen eta uste dut baita ere gazteek eta aukatena da saretuak daudezela, eta sare oso potenteak ekarri eta egiten dituztela mundu digitalean, bakarrik ikusi behar ditugu, adibidez, martxoak 8, mitu, bestelako, eta hor gazteak ziren, gazteak ziren eta baita ere hor daude. Zer gertatzen ari da, egia da ikusten ari garen azkenengo inkestetan, badirudi, algoritmoak oso ondo funtzionatzen dituzte dotela eta hortatik ekartzen dagoena da polarizazio bat. Eta nola, saretze hori dagoena eta oso positiboa dena eta oso inrebindikatiboa dena, bestaldetikan ikusten ari dana, erretroalimentazio hori gertatzen dela eta horrek ekartzen dagoena da polarizazio eta gorroto edo machismo, segun zen arrasismo, misoginia, metatzen dela. Eta bai, gareagina egiten ari dela, bai, ikusten ari gara foku batzuetan eragina dekola. Bai, bai. Aipatzen dugu, sare sozialetan, zuk esan duzu ez, sareak sortzen direla, saretuta gaudela, baina era berean gertatu daiteke justo kontrakoa, hau da, sare sozialek eragitea nik bakarrik sentitzea, Aldundiak askotan aipatzen du, ez dela berdina, bakarrik egotea edo bakarrik sentitzea, eta gaur egun jende asko oso bakarrik sentitzen da. Hau zergatik gertatzen da, hain saretuta balima gaude. Nik uste hor faktore asko dagoela, ez jokuan. Izan daiteke, geroz da semala bat gutxiago ditugula, ondorioz anai arreba gutxiago. Etxean ere geroz da partaide gutxiago gara, gutxien artean aitona monekin eta harremana gutxitu da. Eta beste faktore, baina gai honetara lotua, zago nuke, matematikak eski ez baitut egiten, 24 ordu ditu egunak, 8 bat ordu lo, 6 bat eskolan, eta gure neraben eren batek egunero 5 ordu ematen ditu, mugikorrean. Hor zerbaitek ez du ondo enkajaxetzen. Tiempo de uso ez egokia. Hori, orduan, zango nuke, Aldundiak ondo esaten duen bezala eixe, ez dela gauza berdina bakardadea eta bakarrik egotea. Bakardadea ez baita neurtzen inguratuta gauden jende kopuraren arabera, bezik eta zenbatik indun benetako harremana. Eta benetako harreman hori neurri handi baten hornitzen da buruz-buruko harremanetan. Eta hori baztertzeak agian laguntzen du baita ere bakardade sentimendu horretan, azpimarra jarrita faktore gehiago daudela. Nik uste dut baita ere, hain zentratuko gara batez ere nerabetan eta haur eta gaztetxoengan. Nola eragiten du, ez? Guzti honek beraiengan sareak, konektaturik egotea pantailak, honek guztiak, nola eragiten du beraiengan eta batez ere noiz hasi behar gara kezkatzen, ez? Noiz esaten duzu izan dezakezu arazo bat, menpekotasun bat. Nik uste asko ikusten da neraben artean, harremantzerako orduan ere eurek uste dute konektatuta daudela, baina askotan bakarrik daude. Osea, ikusten dituzu kanpoan nerabeak elkarrekin gelditzen direnean, gure garaian gelditzen ginenean, elkarrekin izketan egoten ginen, laguna gelditzen ginenean, eta gaur egun nerabe geratzen dira, nire semeak ere bai, eta daude denak mugikorrarekin, eta azkenen daude bakarrik, daude 10 kuadrilla baten, eta daude guztiz bakarrik, ez? Eta nik uste dut horrek azkenean reflejo bada, eta horrek ere bakardade sentimentu
bat ere ematen dizu, ez? Eta gero, bueno, pues noiz kezkatzen ari gara, lehen aipatu duten bezala, ez? Euren egunerokotasuneko bete beharrak, eta euren hobiak, eta euren afizioak, eta euren harremanak, eta dena alde batera uzten dituztenean, ez? Eta denbora guztian, mugikor hori edo pantaila hori edo eurek kontrolatzen du, euren burua kontrolatzen duenean horrek, ez? Eta behar bat bihurtzen denean, ez? Osea, ez dagoenean erabilera sano edo osasuntsu bat. Eta hori, sare sozialak esan finean da, erabiltzen dugun hitz bat gauza batzuk izendatzeko, baina Telmo ondo aipatu du, ez dakigu oso argi zeintzuk diren sare sozialak, zeintzuk bai, zeintzuk ez, eta baita ere, ez da bakarrik zenbat denbora erabiltzen duzun, baizik eta ematen duzun denbora hori zertarako erabiltzen duzun, ez? Azken finean, esan ditugu, gauza oso onak badaude, baina karo, erabiltzen badituzu 5 ordu bakarrik bideoak edo katuen bideoak ikusteko, eta katuen bideoak baldin bada, ni tan mal, baina bueno, da ziberodio, misoginia, dana alako edukiak ikusteko, karo, hor sare sozial baten barrun zaude, baina ez zaude sozializatzen. Osa, ez eta harremanak hor egon, eta harremanitza hor egon, ez dago harremanik, eta gero jarraitzaileen kopurua, edo kiden kopurua, nik ez dakit jarraitzaile, seguidores, laikoiek, horrek ez zaitu betetzen. Osa, hori bada zenbaki bat, eta errealitatearen parte bat izan daiteke, da, arrakastatxua izan zaitezke sare sozialetan, eta gero bakarrik sentitu, ez? Osa, azken finean hori segurazki influencer askok esango dute, ez? Ni jarraitzaile pila bat ditut, baina gero ni oso bakarrik sentitzen naiz, eta hori beste kontu erabat ezberdina da. Orduan eskotan nahazten dugu eta egia da, sozialitza hor dagoela, baina batzutan ez dugu erabiltzen harremantzeko, horri bakoitzak erabiltzen du erabaten edo bestean, eta erabilera batzuk arasotxoak dira beste batzuk, baino, nahiz eta ordu kopuru berdinean erabili. Ni hemen bai gustatuko litzateke ni ez eitzi egitea, ez di 35 urte bezala, baizik eta zer esaten didate ume txikirrak, zer esaten duten erabeak, eta zer esaten duten gazteek adibidez klasean, bale? Hasiko naz, justo, hau aipatu egin zalako atzo klasean bertan. Esan zidaten, klaro, hemengoko ia gehiengoak joan gara psikologora. Nortzuk, nire gurasoak, nortzuk joan dira psikologora. Nortzuk identifikatu egin dute, zer gertatzen zitzaien, nola egiten zituzen dinamikak, nola ikusten ziren, ze motatako identitateak zituzten, eta ni esaten nuen, ostras. Eta ni esaten baldin badio nire aita miri edo nire amari juteko psikologora esango didate. Neu, zertarako. Orduan, hemen baitare ipini behar duguna eta uste dut, dagoela aspektu oso positibo bat, ala, identifikazio gehiago gertatzen dela. Gero joaten naz nerabetara. Zer gertatzen da, eta azkenengo orain dela 2 aste joan nintzen instituto batera, ez da lan prebentzio lan bat egiteko. Eta haiek esaten zidaten zan, klaro, ezke guri irekitzen dizkigute meloi batzuk dala, zergaitik naz adibidez neska, zergaitik naz mutila, zergaitik egiten da, zergaitik gertatzen da beste hau, meloi asko irekitzen zai, eta horrek zaurgarritasuna ematen zaio. Gero, ematen diegu erremintak benetan, erremintak ankonpainamendu sakon bat egiteko. Ez. Orduan, horrek ekartzen dau baita ere bakarda eta nola nagoen ni mundu honetan. Eta daukaten ikuspuntua, ostras, oso sakona da. Ni bere urteekin ez nituen gauza horiek ikusten, eta orain nora txikiei. Egin dugu orain dela, ikerketa gaude amaitzen, eta egin duguna dela jolas bat umeen bitartez, familiei bideratuta. Zergaitik antzen eta ikusi egin duguna da, umeek egiten dutena da, gurasoei ikusten dutena, ezta? Eta hartu egin ditugu, haiek espresuki egiten zituzten esaldi bat. Eta hartuko dut bat, nik uste dut oso errepresentatiboa delako, ezta? Esaten dau, neska bat 7 urteekin. Ni nire aitari deitzen diot senyor mobil. Eta ikusten diot beti mugikorrarekin. Orduan, pentsa dezagun zer jaten duten, zer dagoen inguru giroan, nola ikasten den zen den, zer motatako hezkuntza digitala baita ere dekoten, nola esten ari garen, eta nola proiektatzen garen haien aurren baita ere. Eta horrek ekarriko egingo dizkigu, erantzun batzuk, faktore batzuk. Ez dik adibide garbia jarri dula, gaur nera betaz hitziten nahi gara, baina nuzak gizartean dugun arazoa dela, osasun publikoko arazoa baita ere, baina ez dela hauzaz gertatu. Itzen dugu, atera dira ez, polarizazioa komentatu eztik, han baita ere komentatu da, gerozta eragin gehiago duela beraiengan, eta agian ideia bat jartzearen mai gainean, gaur egun esango nuke, ez dugula sinisten ikusten duguna. Bezi eta ikusten dugula sinisten duguna.
ikusten dugu sinisten duguna. Hori ez da gertatzen nahi gabe, bai? Baizik eta algoritmoak lehenesten duelako gure sesgo konfirmazio hori, ez? Guk sinisten dugunura. Baina ez hori bakarrik, baizik eta baita ere, bere helburua delako gu pantailan aurre mantentzea, baita ere bilatzen du impacto emozional bat. Zerk impactatzen du. Politikoki zuzena diren iritziak, edo politikoki zuzenak ez direnak. Bigarrena, ez da? Onerako eta txarrerako. Ados daudenentzat, baina kontra daudenentzat. Eta algoritmoak zer lehenesten du. Gutxiak horretaz, baina askotan zer lehenesten da. Interakzio handiena lortzen duen edukia momentu gutxian. Orduan, politikoki zuzena diren ideiak noski lortzen dute interakzio asko ere gehiago, zabaltzen da, azkenean zer amaitzen dugu ikusten, gutxi batzuk sinisten da pentsatzen dutena, gehiengoaren iritzia izango balitzu zela. Hortaz, algoritmo kontaminatuen bitartez elikatzen baldin baditugu, gure nerabeak, gero ez da harritzekoa batzutan gaixotzea. Guztiz ados. Eta pixka bat baita ere jarraituz pantaien kontsumoaren erabileraz eta bar. Guzti hauek nola eragiten dute beraien garapen kognitiboan, ez? Eta beraien identitatearen eraikuntza horretan, zein eragin dute? Ikerketek, nik egin ditudan ikerketa guztietan ateratzen da oso argi, dala autoestimoa oso basoa, bereziki eta hemen baitare dago genero sesgo bat, bereziki hau oso aipagarria da nesketan, nola ikusten duten haien gorputza, nola sentitzen duten haien gorputza, eta zen gitzi maiten duten haien buruak gero, ezta? Zer eta orain egia da irudia oso presentzia deko, oso garrantzitsua da. Baina joango gara adibidez orain askok nola egiten dituzte lehenengo erlazioak, ez da? Dauzkate hor adibidez Tinder eta horrelako plataformak eta zer ikusten dute lehenengo gauza. Irudia. Irudia orain oso garrantzitsua da. Eta irudi horrek ekartzen dagoena nola dagoen ez da eskema horiek edo eskema hegemoniko horiek eragina oso zuzena dekot eta askote, hori plano ikerketan, ez da, baina nila gero lanketa pertsonalean egin behar dodanean, honi buruz landu egin behar degunean, eske da, el melon. Osa, azten garenean hori buruz hitz egiten, oso zaurgarri dira, oso zaurgarri. Ez dakit zerbait gaitu nahi duzun aiora honekin? Bai, pixkatestik esan duen bezala, autoestima oso baxua eta autokontzeptu oso negatiboa baita ere, ez? Eta inseguridade pila bat, harremantzeko helduak, nerabe horiek helduak izatean ere bai harremantzeko zailtasunak, ez? Azkenean, harremanetarako gaitasun horiek ere ez dira modu aberatsean garatzen, ez? Dena idatziz edo modu digitalean egiten da, eta gero, alde kognitibotikan esan duzun bezala, nik uste dut, gaur egun, irmen irakasle batzuk bazaudete, baina arreta falta, nik uste dut alderdi kognitiboa ez dela garatu behar duen bezala, zeren, lehen esan dugun bezala, estimulo pila bat daude, oso azkar dihoa, eta horrek ere zailtasun pila sortzen ditu, bai arreta, bai memoria, alderdi kognitibotikan, gaur egun, nik uste dut eskoletan ere ikusten dela, zailtasun asko daudela ikasketa arloan nerabengan. Manuk Irribarre txiki bat bota du arreta falta aipatu duztunen. Nik uste danok goi mailan, bigarren hezkuntzan, lehen hezkuntzan, baina karo, beraiek ohituta daude eta sinisten dute hori dela eta entretenitu behar ditugula, ez? Eta ezin dugu erreplikatu TikTokeko algoritmoak eskaintzen dien eduki horiek, eta gainera ezin dugula inaskar, eta batzutan behar dela sakontasuna eta behar dela denbora gauzak ikasteko, eta beraiek dana ikusi nahi dute TikTokeko bideoak bezala balira, edo YouTubeko bideoak balira, baina bider bi ikusteko oso azkar, eta karo, hori ez da bidea ikasteko. Orduan, egia da baita ere hezkuntza ez dela asko aldatu azken egun urteetan, eta egia da baita ere geuk ere aztertu beharko genuela nola ematen dugun klase, eta baita ere saiatzen, bizkat, eraginkorragoak izaten beraiei hiltzeko, ez? Baina argi dago, bai, ohitzen direla, bizitza baitaren ikuste dut estik lehen aipatu duela, ez? Momentuan izan behar da jarraian, izan behar da dana super eskuragarri, eta gaur ez da meloi irekitzeko, baina hezkuntza mailan eta gizarte mailan inteligentzia artifizialaren meloi ere irekin barko dugu, porque horrek ekarriko ditu zailtasun pila bat hezkuntza mailan, baina, hizkuntza eta lan eta gizarte mailan, eta hori baita ere somatzen esia, bai unibertsitatean, eta pentsatzen dut baita ere bigarren hezkuntzan eta ondo aipatu duen bezala, ikusten dela ez, azkartasun horren beharra, eta irakaslekin hitzen ezkero, agian lehenengo gauzetako bat, motivazio hori dagokionez, izango izue, pantailerik ibili ezean, ez dugu berarreta lortzen, ez? Eta ziegizko hausnarketa da, baina agian hor, momentu horretan ez, begiratu beharko genuke eta pentsatu
ia ez duten arretarik jartzen, edo hobeto esan da, agian, ia estimulatu behar ditugun arretarik ez dutelako jartzen, ez dute arretarik jartzen gaine estimulatuak daudelako. Eta horren arabera, gure ekintza, ez? Ze bigarrena balin bada, alegia, gure praktika eskolan zein izango zen. Bai, Telmorekin esaten ari dagoenarekin lotuta, azkenengo ikerketa honetan irakaslei egin diegu, ezta? Bueno, egin ditugu eztabaida taldeak irakaslekin, lehen hezkuntzako irakaslekin. Eta ateratzen zen arreta falta, ateratzen, bueno, bai, batez ere garapen kognitiboan zailtasun oso handiak dituztela, eta gero bestaldetikan, bai, oso gain estimulatuak daudezela, eta dala, nola bideratu hau gero hezkuntzan eta zerbait behar degunean gehiago presentzialtasun hori, esakontasun hori, nola egin. Eta horren egiten ari direna, ez da, eskoletan da, justos atzerantz jutea. Zer gertatu egin zen, orain dela 5-6 urte, ipini gintuz, bueno, badakigu, ez da, eskola mailan, dana pantalla digitalak, dena etzaiatzea, ez da, tableten bitartez, eta joan dira justo horren kontra orain. Saiatzen ari dira, arnazguneak izatea eskolak, non ez daude zen pantalla digitalak, saiatzen dira berriro liburuak ekartzea, eta derrigortzea, irakurtzea. Zen eta bestela, bai, garapen gero kognitiborako, zaitasunak ikusten ari, eta gero ja unibertsitatean, ja inteligentzia artifizialarekin da una maravilla. Claro. Una maravilla, una pesadilla. Dependen ikuspegiaren arabera. Baina, bai, erabat ados, eta ia da, teknologia sartu zen momentuan ere ez egola bermatuta teknologia horrek lagunduko zuenik. Gaur egun ere ez dugu, edo nik ez dut igual begionez ikusten atzera bueltatzea dana eta teknologia zerabiltza. Teknologiak ere badaukalako alde honak, eta nik uste dut garapenaren aldetikan baita ere garatu behar dituztelako hainbat trebezi digital, badibidez, mekanografian jakitea nola idazten duten, ez? Nik uste dut horrek abantaila bat dela, ez? Jakitea ez dela behatz biekin hauekin egiten eta nola mekanizatzen den. Orduan, lehen ez egon ez dare aurrera pauso izugarri hori emateko bermerik edo evidentziarik, eta orain, pixkat, konturatzen ere horretaz, eta pixkat atzerakagoaz, eta nik uste dut hor topatu behar dugula orekaren bat, ez? Baina, egia da gizarte moduen eta lehena esan duguna, ez? Nerabei buruz eta horretan nerabei buruz hitz egiten dugu, baina ezin dugu gure burua ahaztu, eta azkenean geuk hartze ditugu erabaki horiek, eta geuk ere hausnartu beharko genuke gure erabilaren inguruan, eta depekuari buruz seguru hitz egingo dugula, karo, gaztei debekatzea, baina zer egiten dugu gure erabilarekin. Hausnartu beharko genuke gure erabilaren inguruan bestei debekatu baino lehen, ezta? Baina, hor usten badakit seguru galdera aterako dela. Nik uste dut, baietz, hausnarketarako balio digula guzti honek, eta baita ere, ez bakarrik hausnarketarako nik uste dut baita ere, ikasi behar dugula, ez? Ondo harremantzen bai sareekin, bai pantailaren erabilerarekin, eta voltatuz pixka bat baita ere aurretan erabeen eta hezkuntzarekin lotuta ez, hezkuntza hau nork egin behar du, nork dauka ardura, familiak dauka ardura, sistemak dauka ardura, esan nahi dut, hezkuntzak dauka ardura, ikastetxeek, nun jarri behar dira mugak eta zein da adibidez ezakit familiaren rola, kasu honetan? Azkenengo ikerketak oso argi ikusten da, egin behar duguna da komunitatea egitea. Hori ezinbestekoa da, ezin dugu ipintzea bakarrik fokua eskolan, ez soilik familian, ez soilik aurrengan, baizik eta komunitatea ekartzen dagoena da eskola, familia, aurrak, baina ez soilik haiek, baizik eta beste agente batzuk adibidez, gizarte zerbitzuak, adibidez instituzioak, adibidez, orduan ikusi behar dugu eta saiatu egin behar gara bertara juten, zen eta bestela geratzen da eta irakasleek lehen hezkuntzako eta are gehiago aur hezkuntzako irakasleek sentsazio dekote daukatela sama guztia haiengan, zen eta ikusten ari dana da, ostras, ume txikiek gero eta kalitatezko espazio gitziago dituzte adibidez haien familiekidekin, eta betez ere gurasoekin, zen eta bai amama eta aititerekin, baina ez hainbeste haien gurasoekin. Orduan, ikusten ari dutena da, ostras, limiteak ipintzen ari gara gu eskolan. Orduan, hori ezinezkoa da, egon behar da berba gehiago, komunitate gehiago, eta oso zaila da eraikitzea. Ikusten ari dana, eta irakaslek esaten duten, eta saiatu egin garenean, adibidez, ni familiekin joaten naizenean, adibidez, hanpatik deitzen naute, eta adibidez ipineko dugu, eskola edo ikastola bat nahiko handi, zenbat etortzen dira? 7 familiakide. Dago zerbait hor landu egin behar deguna, eta pentsatu egin behar deguna, ez da?
Nik uste dut horgako oso polita dagoela, gainera lehen Telmok esan du, eta horrekin batera, bakartiago sentitzen garela, eta justo falta zaiguna da komunitatea, eta komunitatea da behar duguna, ez? Nik bai somatzen dutela, gizarte individualistago baten gaudela, aspaldi, eta justo behar duguna da, hori, individualismo horretikan bueltatu, eta pixkat ulertu gure arazo hau, edo hauzi hau ez dela konponduko bakarrik hori hezkuntza digitalarekin eskolan, baizik eta hori akonpainatuta edo lagunduta egon behar dela, hori politikekin, eta baita gero sare sozialei duten erantzunkizuna eskatu, horrek eskatzen ditu politika publikoak, eta baita ere beste kontu batzuk, eta gero gurasoen lana argi dago ez, karo, umea osten bada eskolan, umean esitzeko, eta gero etxean ez bada zer ez egiten, karo, hor beste arazo bat daukagu, orduan, baita nik uste gizarte honetan falta zaiguna kaso askotan da denbora, ezta? Denbora, harremantzeko, ondo egoteko, eta gauzak behar diren bezala egiteko, baina aldi beren, gure atzetikan, sare sozial horiek daude, bultzatzen, badan izan behar dela askarra, dena egin behar dela azkar, izan behar dela superarrakastatxuak lan egin behar dugula 10 ordu, orduan, karo, hori ez da bateragarria. Bueno, igual pixat desberdintzatik, hezkuntzaren digitalizazioa eta gero sare sozialak eta bar, baina, hori matizatuta esango nuke neurri handi baten erantzukizunak arduraren arabera dijoaztela. Orduan, arduratsuak ez diren teknologikak ezin dute erabilera arduratsuak eskatu ume bati. Hortaz, lehenengo ardura, jarriko nuke, teknologietan berai baitira produktu hauek sortu eta elikatzen direnak horretaz. Gero instituzioetan, komunitatea, familia eta azkena aurre izango litzateke. Ez aurre eskatu, egin ezin duen zerbait, ezta. Beraz, esango nuke, hauzia berez ez dagoela ondo edo gaizki erabiltzen. Horrela planteatu ezkero, egiten duguna da utxaldu produktu hauen benetako izaera, eta gainera erantzukizun guztia jarri erabiltzearengan edo bere ezitzearengan. Eta ez da teknologia neutroa desan dugun bezala xe. Ari garena da, pertsona bati laguntzen, gaitasuna geratu ditzen, munduan dauden pertsona aberatzen eta inteligenteenak diseinatutako produktu kakotxen artean adiktiboekin harreman egoki bat izateko. Egin ezin duen momentu baten. Hori askatasunen printzipioen kontra jutia da. Hortaz, lehenengo erantzukizuna teknologietan daude. Eta hortik bera, jungo gara pixat elikatzen. Eta komunitatea nire ustez oso garrantzitsua da, baina ez ditzagun beste nardurak ere utxaldu. Joan beharko dugu metaren gana eta Mark Zuckerberg eta hauen gana eta ardurak eskatu ere. Bueno, hemendik 2 astetara jakingo dugu. Guantxe hauzitan daude. 1500 hauzi ditu metak, 1500 hauzi, guantxe dijoa 3. Eta 3 astetara jakingo dugu, izango da baitua, bai edo ez. Ikusiko dugu, atento dengo gea. Hala ere pixka bat gaiera bueltatuz, zuek ustean dezue helduak, guk, geuk, adibidez, eredugarriak gehala, aurrekiko eta gazteekiko, benetan eredu ona gara? Bueno, ni pixkat aurreko galderan arira baita ere ez, familia eta horixe esan behar nuen, ez? Azkenean familia eredu da, helduok gara aurreketan erabe gaituzte eredutzat, ez? Eta gu ez gara askotan konstiente gure mugikorrekin eta pantailekin dakagun erabilerarekin, ez? Osea, gu orduak eta orduak pasatzen zaizkigun mugikorrekin, eta ez gara konstiente guk erorrek daukagun arazoaz edo izan dezakegun menpekotasunaz, ez? Eta gero, nik uste dut baita ere, gaur egun mugikorrak edo sare sozialak bihurtu dira lan tresna baita ere, ez? Osea, heldu askok lan egiten dugu mugikorrarekin, lan egiten dugu sare sozialekin, eta, klaro, hori nola adierazi zure seme alabei, ez? Lanean nago, eta beraiei esaten diozu mugikorralde batean uzteko, edo sare sozialak uzteko, eta zuk erabiltzen duzu lanean zauden aitzaki horrekin, ez? Hor, niri zaila egiten zaitez, pixkat, nire seme alabak ere bai, ez? Ezitzea, ni mugikorrarekin lanean ari naizen bitarte hortan, ez? Irutzen zait zaila dela, baina konstiente izan behar gara oso eredugarria gerala beraientzako, bai onerako eta bai txarrerako, ez? Bai, azkenen esponjak dira eta danak opitza dute. Egia da, saiatuko naz, relatibizatzen ez da, eta ikuspuntu guztiak eta oso zaila da. Lehenengo gauza ama edo aita izatea oso zaila da. Orduan, dilema asko gertatzen zai, ez dakite, eta gainera oso, errealitate kontraesankorran bizitzen gara, ez da? Eta alde batetik handeko erresponsabilitate hori, ez da? Eta Telmok oso ondo azaltzen dago, ez da? Dala, ostras, baina baita ere, zertan gaude,
zer gaude erabiltzen. Badakigu, ziur zer erabiltzen dugun, izatez ez dakigu. Nora doan informazio hori zertara erabiltzen dugun, eta horrek ekartzen dagoena da kontraesana eta dilemak. Eta erronka oso garrantzitsuak, hori alde batetikan, ez da? Orduan, hor dilema oso importanteak gertatzen dira gure bizitza arruntean, ez da? Eta gero, egia da, ni banoa, ez da, zer esaten didaten adingabeak edo zen didate, eta ikerketa honetan, parte hori esan dute, zuekik jakitearen 5 urtetatik 12 urtetara arte, ez da? Eta izan dira 222 ume, asko, euskadikoak. Eta bertan oso argi daukate, esaten digutena eske ikusten digute. Ikusten duten nola erabiltzen dugun. Eta hoi hartzuna, pues bueno, ikusteko gutxienez ere egiten dugun, eta hor adibidez ipiniko nuke beste faktore bat ez duguna hitz egin, da baita ere kontrola. Nola normalizatzen dugun kontrola, eta oso txikitatik zen, eta gero ikusten ditugu inkestak, zer gertatzen diren polarizazio honekin, zer gertatzen ari dan gazteak eta seguritatearekin, eta ni ikusten ari naizena nire azkenengo ikertetan, dala, txikitatik da ekoltela, adibidez, erloju digital bat ikusteko nondik joaten diren, zer gertatzen den, zerbait gertatzen baldin bada abizatzeko, eta begira zer esan zidan ume batek. Ostras, niri lapurtzen baldin banaute, lehenengo gauza egingo dutena da, nire relojua digitala kentzea, ez dakit zertarako daukadan hau. Eta ni pentsaten, klaro, eske logika deko, umeak esaten ari didana. Orduan, baita ere pentsata zertan esten ari diren, ez da? Eta kontrolarena oso sartuta daukaten diskurtso eta errelatua da. Haien seguritateagatik. Oso ados, gainera esperientzia konpartitzen dut, guantxe torri zait burura, zerra eneko barregarria. Dela 6 bat urte edo leitzanan LH5ko ikasle batzukin eta lanketa txiki bat egiten, eta umearek ere berdina esan zian, eske geolokalizatuta nago 1 euro. Esan zian, bueno, niko hor usteet bi edo gehiago bide daude hausnarketarako, ez? Baina alde batetik behar esan duena, ez? Txikitatik LH5etik ulertzen badu asko maite duen pertsona batek kontrolatu izan behar duela, gero hortik ez horren bestera, baita ere, kakotxen artean asko maite duen pertsona batek kontrolatua izan nahi duenean, zer izango ditu, aukera gutxiago edo gehiago hori normalizatzeko. Baina berze nolako irakurketa egiten duen hortik. Karo, eta gero norkungo da hori izatea txarra dela. Alde batetik, eta gero bestetik, lehitza bezalako herri baten, LH5etik, egunerokoan aurkitu itzazken egoren aurrean, erantzunak klik batera uste badiogu, hortik ez horren bestelako hauzien aurrean aurkitu ezkero, izango ditu pertsona horrek gaitasunak erantzuteko, klik hori eskura ez badu. Dundi uzete ez dik egindako gogeta oso aproposa dela, zentzu horretan, segurtasun oso gutxi ematen du. Tangibleki. Lehenengo gauza esan duen bezala, smartphonea edo mugikorra edo erlojua kenduko dio. Guztiz ados. Oso listoa, zure ikasle. Bueno, ez den barregarria zala guain goratu, nahi, beti aztu itezet. Ze umearrek izan zi, maioz kezkatu elmo, zen erlojua txirriztazpian usten dut, eta erretik ibiltzen naiz. Wow! Horren esperantza badau. Baina hori telmok ekamentatu egin dagoen argin, familiekin asko lan egiten dodana da, ikusiko dote bidea, ikusiko dote, zuek ipiniko dozu epin parentala ez dakiz zer, baina danak egin dugun moduan, zen eta da, nera bezaroaren parte edo dume txikirraren parte, orduan, ondo dago, ala eta guztiz ere, esan beharra dago, ni beti argitasuna gustatzen zaite motea, eta hemen konkretuki Euskadin eta hemen Gipuzkoan herri askotan, niretzako oso estrategia positibo bat eraman izan da herri askotan, daudezela gune batzuk, dala gune espazio seguruak bezala, ipintzen dutela adibidez dala pegatina bat, eta badakizu ume horrek joan aldala bertaratzeko eta deitzeko. Orduan, ekartzen dagoen eta ni horrezagetik daukat esperantzak izartean. Estrategia positiboak eta kreatiboak ere ekitzen ditugu oraindikan. Orduan, bertatik igual pentsatu egin behar dugu, jarraitu egin behar dugu berba egiten eta kreatiboak izaten. Baina arazoan oraino iritsi dan, gaur egun eraben artean ere, banantzen dira, elkar banantzen dira, bitkoten artean, ubikazioen en tiempo real, ez? Euren artean, ez? Nolabait hori ere azkenean, kontrola da, ez? Naiz eta eurek ez dute hori ikusten, baina euren artean banatzen dira, ateratzen direnean, bikote diren horiek, ubikazioen en tiempo real, eta hori nik uste dut arazo ikaragarria dela. Bai, kontrol aldetikan... Euneko leunen.
Beste gai bati eutsi nahi diot orain, honekin baita ere, zer ikusia duena zuzenki gainera. Eta, azken egunotan, bolo-bolo ibili den gai bat. Espainiako gobernuak 16 urte berakoei sare sozialen erabilera debekatu nahi die. Nora ikusten duzue zuek hau? Uste duzue onuragarria izango dela? Ez? Bai? Neurri eraginkorra izango dela gizartearentzat? Ze nola ikusten duzue? Bueno, nik eraginkorra zalantzaldia dakat. Azkenen erabek bilatuko ituzte euren moduak sare sozialak erabiltzeko. Nik uste dut hemen funtsa dela eziketa bat, ez? Eziketa eta ez da debekuan eretzat ez da inoiz izan. Debekua hasi porque sí, ez da inoiz izan eraginkorra, ez? Osea, nik uste dut sistemak, leno ez dik esan duen bezala, komunitate bat sortu edo hezkuntza sistemak edo nolabait eziketa egoki bat edo erakutsi egin behar dela, ez? Sare sozialak nora erabili debekatu beharrean. Eta txikitatik nik uste dut. Ez dela, 16 urtetik aurrera libre eta nahi duzuten egin, ez? Uste dut hori arriskutsuagoa dela. Bai, ni ados nago eziketa garrantzitsuela, baina baita ere igual pixkat digulatzen dugun modua baita ere, ze askotan titularrak, klik baita ere hortxe daula, berez ez zaio ezer debekatzen erabeari. De hecho, ez zaio sare soziala debekatzen erabeari, debekatzen zaiena da, enpresa zehatz batzuei bere produktu potentzialki kaltegarriekin eraben gana iristea. Hori Australian egin dena. Orduan, gu ez gara hitz egiten ari Mastodon sare sozialetaz adibidez. Ari gara produktu zehatz batzuei, enpresa zehatz batzutaz. Orduan, ez zaio, legeak ez du jasotzen debekua sare sozialetara. Baizik eta, enpresa batzuei, zehatz batzuei, bere produktu potentzialki kaltegarriekin eraben gana iristea. Eta hori da zuzen hemen egiten duguna, offline munduan. Adibidez, nerabe batei ez zaio debekatzen diskoteka batera sartzea. Baizik eta debekatzen zaio diskotekari neraben gana ez iristea. Eta horren ardura diskotekak du. Horregatik jartzen du pertsona bat horren aurrean, ezta? Eta hala eta guztiz ere baten bat sartu ezkero, izuna ez du nerabeak ordaintzen, edo bere familiak, baizik eta diskoteka berak. Eta hori bezala beste kasinoetekin eta luze bat. Hortaz, hori da zuzen online munduan aplikatzea. Offline dugun erregulazio berdina, besterik ez. Eta ni uste neurri batzuk jarri behar direla. Eta jarri ditugula gure gizartean luze eta zabal. Urrutira joan gabe gidagaimena. Inork, 16 urtetik bera, inork ezin du gidatu. Guain, hori nahikoa da? Ez da nahikoa. Zer egin behar dugu? Ezitu baita ere. Gauza batek ez du besteak entzen, ez? Eta dikotomikoa. Eta gainera ez da zuilik ezitu. Baizik eta errepideak seguragoak egin. Alegia, algoritmoak seguragoak egin. Eta kotxeak baita ere, ezta? Hortaz, nik uste ikuspuntu global batetik ikusi behar dugula. Neurria da oso aproposa, baldin bai joazte, beste neurri batzuk horiek elikatzen. Eta eziketa da horietako bat. Bai, ni pertsonalki nahi neban zuei entzutea, zen eta egia da garatu nahi nebala nire iritzia. Ni egia da ez naizela debekatzailea, ikusten dodalako ez doala inora. Ipiniko dut oso adibide konkretu bat, pornografia heterosexistarekin, badago tabul sozial oso handi bat honekin, eta familiek ez dakiten nola landu hau. Zer egiten da, pinparentala ipin, eta egia da, dala, tresna bat oso ona adibidez ipintzeko barrera bat. Lehenengo barrera bat ipintzeko. Hori ekiditzen dau nerabei, ume txikiei pornografia heterosexistan esartzeak? Ez. Zergaitik zen eta bideak ikusten dituzte, badauz bide asko eta sartzen dire. Orduan, horrek ekartzen dena da, eske hitz egin behar da honi buruz, hitz egingo barko da, sare sozialei buruz, nola sartu sare sozialetan, zer implikatzen dau sare sozial batean egoteak, zer implikatzen dau argazki hori igotzeak, zergaitik eta zertarako, baina berriz, neuk egiten dut nire buruarekin hori lehenengo gauza, ezta? Nik esaten diot adibidez, nik horren ikusten dut nire hurbilan dauden egoerak, ezta? Eta nik ikusten ditu nire lagunek, igotzen dituztela haien seme alaben, ezta? Oso txikiak, hau da, 6 hilabete, 5 hilabete, horrelakoak. Baina ipintzen diote horrelako bihotz bat haien aurpegian. Horrela, ekiditzen da guztia. Ez, zertarako eta zergaitik igo egin dozu hori. Orduan, hor dago heziketa bat, non egin behar deguna eta komunitatean hitz egin behar deguna. Eta ez da bidea hori argi dekot, ez eskutatzea, ez hitz egitea, zen eta ikusten dut pornografiarekin oso argi, baina, bai, nahi neban zuei entzutea, zen eta ia da enpresena eta makro horretan, ni askotan gizarte langile moduan galtzenaz, baina bai, ikusten dut Elmorena, bai.
Ni ados nago guztiekin. Nik uste dut hori jun behar gala titulala saratago eta ez dela bakarrik adin kontu bat edo debekua edo ez debekua, zen ez dagoen argi zer debekatuko duten, nola debekatuko duten, baina asko gustatzen zait eta nik askotan erabiltzen dut ez bakarrik gidabaimenaren adibidea, baizik eta automozio guztiaren adibidea, ez? Eta nik uste dut bide horretan gaudela eta bueno, gaur egun kotxe bat erosten dozunean beti uki behar du, segurtasun uala, uki behar du airbagak, uki behar du frenoak, dena egoki eta bestela ez dituzte kotxeak saltzen. Orduan nik uste dut begi honez ikusten dudana da, behar hori edo erantzukizun hori halako produktuengan jartzea eta esatea, zuk ez duzu zure produktua kanporatera, ez baditu minimo batzuk betetzen. Orduan, eta karo, gaur egun imaginezina da, ez? Gurutzetzea kaletik, bide gorri, paso de zebrarik gabe, semafororik gabe, baina karo, momentu hontan ez ditugu semaforoiek, ez ditugu gure paso de zebra horiek ez dugu ezer. Orduan ikuste dut, helburua dela honi buruz hitz egitea eta pixka bat sortzea nolabaiteko arautegi bat edo gidaliburu bat jakiteko eta danok ukitzeko marko berdina, ezta? Bestela ezinezkoa da. Bueno, garbi da ona da oraindik gauza asko diteula iteko, ikasteko, hausnartzeko eta bar. Bukatzen joateko, pixka guazen hola zuek nola ikusten dezuen etorkizuna momentu hontan gai honen inguruan bixi, bale? Eta hori, zer espero dezakegu pixka bat, azkenen gaur egungo belaunaldi hau, gazten belaunaldia baita ere heldutuko da, eta pixka bat, zeintzuk dira, datozen urteetan ikusten dituzuen horrela arrisku nagusiak, eta zeintzuk dira ditugun aukera positiboak. Jo, eta bukatzeko, Bukatzeko, hola, bixi, pim-pam. Ni positiboki bukatuko dut, gai honi buruz hitz egiteak ja zeo zer esan nahi du, ezta? Orduan nik uste dut esperantza dagoela, konturatzen hasi garela, hausnarketa bultzatzen ari garela, ikusten dugula legediak sortzen direla, estatu mailan, bai Australian, Frantzian. Orduan nik uste dut konturatzen ari garela eta pixka bat igual orain hausnarketa hasi dela eta hausnarketa hasten dugunan horretan nik uste dut martxan jarriko ditugula mekanismoiek eta hobetuko dugula, ez? Nik uste dut hori izan behar dela helburua. Ez du gaurtik biharko lortuko, baina bai aurrera pausoak emango ditugula eta horretarako aditu komiteak egin dira, baita ere, aholkuak daude, kontua da, gauz horiek baita ere denbora eramate dutela. Orduan, baina nik uste dut bide honean gabiltzala eta etorkizunean, beste arazo batzuei aurre egin diegun bezala, baita ere hau kudeatuko dugula eta moldatuko garela eta gai izango garela teknologiarekin bizitzeko, ez? Azken finean hori izan behar da helburua eta egokituko garela baita ere, baina teknologiare egokitu behar da pertsonei eta ez esplotatu pertsonen zaurgarritasun horiek, ezta? Eta hori da eskatu behar diogun gauza bakarra behar bada. Bai, nik ere pixkat ikuspuntu esperantzatsua dakat, ez? Nolabait, gizartean dagoen arazo bat da, bere garaian alkohola, tabakoa, estik esan duzala pornografian inguruan bezala, eta ari direla medioa jartzen, ez? Nik uste dut helduok ere gero eta kontzientego garela dagoen arazo hortaz, eta medioak ere jarriko dira, ez? Bai, iruditzen zait, irakatsi egin behar dela, ez? Osea, guk ere ikasi egin behar dugula, zeren sare sozialek ere badute bere alderdi positiboa, ez? Baituzte gauza onak eta jakin behar da, nola erabili, ez? Bestela, psikologo bezala, bai, ikusten dut, ez balima da ikasten nola erabili eta irakasten ere bai, nera behi, arazo psikologikoak ere handiak daude eta egon daitezke, ez? Baina, nik uste dut, denok daukagula ikasteko eta irakasteko, gero. Postasunez zentzuten zaituzte, eta askotan honi buruz hitz egiten dugunean, askotan joaten dira jendea, joaten da jendea, en plan, ez dakigu zer egin behar dugun, ez da? Eta ez ni beti ikusten ditut argita, bai, badaude iultasunak eta fokuak ipini behar ditugu, eta garrantzitsua da horri buruz hitz egitea, baina uste da jendea kreatiboa garela, benetan, eta egin alditzakegu gauzak eta estrategiak eta makro horretatik lan egitea, eta, hau da, espazioa. Osea, uste dotala, adibide oso ona horrelako espazio bat eraikitzea, honi buruz hitz egitea, eta mai gainean ipintzea, daudezen erronkak eta daukaguna egiteko. Nire, uste oso ontzeko pentsatzen dutela, zentzu horretan, nik uste lozorro digitalitik nolabait esnatzen ari garela baita ere Europa bezala, konturatu gara neurri handi baten kolonia digital bat garela, eta horrek ez dakarrela ezer honik, maila askotan, demokraziatik hasi eta gure txikitar arte. Eta gure infrastruktura digitalak eratzen ari garela, jakaiaek izte erostak bezalako proiektuekin, eta berai esan duten bezala ixe, baita ere herri mailan. Nik uste altxagura bezalako mugimenduek zerrezan handia dutela gaur-gaurko egoeran, ja aspalditik 6 urte edo ikusi zela arazoa, eta elkartu direla komunitate horiek eratuz, eta pegatina horiek, eta beste ekimen, ez? Eman diala aurrera
aurrera, instituzioak mantzo baino badatoz laguntzera baita ere, eta ni uste argi orainaldia iraganan ondorioa dela, berosotasunan. Horrek esan nahi du etorkizuna gaurko orainaldian ondorioa izango dela, ezta? Eta orainaldia baldin bada, Europa ja esnatuta, komunitateak lanean, instituzioak legeak jarri nahian, ezinbestean etorkizuna iragana baino hobea izango dela. Badakau, badakau hemen lantzeko, etxeko lanak egiteko, eta bueno, haintxe bukatzeko, horrela galderarik ezakit dakaztuen, galderentzako denboratxo bat eukiko deu, baita, horrela norbait animatze balima da, inor, azken aukera. Bueno, besterik ez balima dago, mila esker guztioi gaurkoan etortzagatik, eskerrik asko Aiora, Manu, eskerrik asko Esti, eskerrik asko Telmo gaurkoan gurekin egoteagatik, eta baita eskerrik asko zuei guztioi ere gaurkoan gurekin konektatzeagatik, eta laizter arte, eskerrik asko.